Gugea, zea, arropa solidario taldea, amar bat edo amabi bat lagun gabiltza, hor lanean. Eta nik uste eta hau azizala, ba, lehen gorteko herria zoka edo izan zanetik anortu pixka tabiatuta. Gero ikusi da, ba, gaur asko saldutaren ipetzen eta erropa pilua daola, eta ondikane geldituko zaigule erropari. Orduan komentatzen ari geure artean, ba, hilian baina adibidez egun bat jarri, ba, dizu, igual, ba, hilian lehenengo larun bata, irikita euki goiza, zentruan eta zea, azoka atia zabalik izan, eta orduan ba, ohitura hartzea jendiak bare joteko igual adibidez hilian behin. Lehenengo helburua hori izan, atatzea gande hon dirua, ba, bueno, ba, berra dakan jendiai bideratzia, eta gaur egun baita herrian dakau elikagai banku bat, eta jasotzeguenekin askotan ez du betetzen nire usoko ba, berra orduan, ba, pentsa genuen bueno, atatzen den diru hori, ba, behaiei emango jeu. Eta gaurko helburuare, gaur atatzen den diruare, ba, zira batien, ba, behintzat horta dihua behaientzako emango zako diru hori. Bigarren helburua bezala baitara, ba, erropa horire pixka beti zirkulazioan egitzea baitare. Eta bueno, hortan hasi ginean, iluzioekin gabitza taldia baita ere eta pentsatzen du bueno, ba, bide hortan jarraituko deula baita ere eta bueno, ba, mejoratzea dazkan gauza, ba, mejoratzen jungo gehala. Eta bueno, ba, nahi duenak etorrire laguntziare, atia zabali daudela eta eskudenak berdi izango ditugula gainare. Etorri gara honean Arriazokara, arratzalean kafe tertulia bat egongo da hemen eta pixkat ideien txoko hori kudeatzeko asmoz. Orduan hemen nahi geha biltzen jendien ideiak edo zestoa eraberritzeko dazkaten ideia horiek jaso eta hor txokoan jartzen nahi geha. Eta bestetik ba, bueno, gure informazioa eta kamiseta batzuk dazkau salgai. Caritas estukoak nahi izan dugu eskuartian ikena igean gauza pixkat, ba, herrira, azaldu eta erakutzi. Eta bi kanpaina ari gira iken. Bat, horre ikusten zuen kartel hori jartzeuna, gure artean ere baditugu errefuxiatuak, alegia. Oso modan dago eta jendeak oso iritzi ba, interesantea dauka Sirian gertatzen nahi denakin. Baina hemen Saharak pila dira, gure errefuxiatu goie dira eta badirudi invisiblia diala. Zestuan goa igea atenditzen hori familiatik gora, zestuan bertan, kearri. Eta horrei lotuta igea baitare kanpaina bat egiten etxe utzak da ditugu, zati aidea launtzakin da launtzi gabe aidea 500 euroko alokairua pagatzen eta lanik ez dake eta hola ezin du, eta oso kondizio txarretan da nahi dugu, aber, pixo batzu, Caritas ekartu, denboraldi bateko hoiei eman, eta bueno, aber horrekin arintzen dugu, ba, orta nahi, Aigea ba, bakarko egunez aprobetsatuz, eskatu digute bai jubilatu, bai gaztiai, tartarteko ahi, mokotxo bat zerbait jartzeko. Iru pixka eta zerretzeko bitartian. Orduan, tortila batzu, txoi zua eta iruko jarra preparatu dugu, eta gaurko egunak, aber, pixka aurre da ikuan. Eta diru pixka eta atzean, beti karita zintzatu. Postua monta dugu, ba, zera, kamisetak eta azaltzeko bati bat, azkinduko kamisetak eta azaltzeko. Irutzago, ba, bueno, presentziare herria zukan eukin berrien nula, azkindu bezala. Guria talde berri bada, mandala gutxi azikea, mandala hilabete batzu. Eta herrian eragiteko kogua egin, ba, zenbait baloren inguruan, ba, herrian lan egin, da elkarlanian lan egiteko asmoa egin, sortu dian talde bat, da, ez? Anistazuna, eraldaketa soziala, berdintasuna, eta prekariadean kontra, eta pixka, ba, herrian lan egin, herritarrekin lan egin, elkar lan egin, eta hola sortu da. Urratz txikiak, baina, bueno, helburu handia da ezta. Odol emaien elkartia geha, eta, bueno, gu nahi duena da, zenbat eta emaile gehiago etortzea, eta animatzea ba, odola ematea, egunero berrizatea odola. Ilo hontan ongo geha, hilan 30an, eta ordutegi aldau da, 6:00-tik 8:00. Azkenia behintzat gure presentzia erakustia da, hemen harrian gaudela, eta bueno, gure helburua behintza da, jendeai
ba, metalizatzea, erritik hasteko, erosten. Gero espalimada bilatzen, ba, bueno, baina bintzat hemen hasteko, ez? Piskate, ba, bueno, indartzeko eta sendotzeko eta erritia egiteko baita, ere? Ba, jendi, apoio bat emate aldea, eta bueno, laguntza bat, eta bueno, piskate herrien alde gaudela. Eta, bueno, a ber, dalen artean, ba, pausu bat ematen daun aurraka. Gu gaur geha ideien txokoko esatariak eta iten nahi gehana da azken finean pixkat egunai edukila eman hemengo parte hartzailea elkarrizketeakin eta bakoitzan erronkaz eta herria entera udadin ba hemen hortan. Bai, azkenia pixkat aigean egiten da ba, ambientia jarri eta pixkat behaia ire azkenia parte hartzen nahi da jende guztia hitza eman eta behaia parte hartu har dezatela, porque bueno, azkenian egun parte hartzaia da nontzan eta pixkat ba, gu pixkat bidea ematen ara ia horri beste gabe. Pixka kale animatzeko intentzioa egin batuka da egiteko talde politia junta baitu azkenean. Bai, musika eskolan ikasten ari da numiakin da bai kaleko animatzekoan eusenekin. Kuadrilatxua junta baitu eta ondo pasatu dut. Eta... Bueno, ba, gaur gaueako juntaugea herriko musikari talde ezberdinetako jendia, ba, bai, Linton Town, Grises, Rural Zombies, Ankar, Rodeo, gero Tania, Leok, aizpeare, bai? Musiko talde bat juntaugea, eta indeuna da, ba, talde ezberdinakin, alkarrekin nahaztuta, ba, inberrian talde bakoitza gainen kantuak egon jo, irutu zagu politio izango zala igual, ba, talde ezberdinakin nahazi jan, eta hola montaitzu ba, bost talde, eta talde bakoitza jokotxu berzillo bat, ba, beste ba, bakoitzak aukera ditu, talde bakoitza aukera ditu, abesti sorta bat, eta ba, beste hori jokotxu. Eta beste herri, ba,